Bueno, kaixo Aitor, zer moduz zauz hemen ikergazteko kongresu honetan? Ondo, ja, bigarren eguna da, bukatzear daukagu bigarren eguna, eta ondo, ez da, oraingoz balorazioa oso ona, Bai. pozik. Hori, atzo hasi ginen, etorri ginen kursalera goizian goizian ibili ginen hainbat hitzaldi, mikroaurkezpen, posterrak ikusten, eta gero, atzaldian meuki genuen pixkat gure saio zagarriak, ez dakit non ibili zinen zu? Ni hon nintzen pirata eta kortxarioen mundua ezagutzen Donostiko kaian barrena, Markel Ormazabalekin, eta zu nondikan ibili zinen? Nik ineban bertsolaritzan ibilbidea Donostikan ziart, orduan joan ginen Donosti ezautzen, hainbat bertso abesten bidetikan, eta oso gustora egia esan da. Oso ondo. Lehenengo eguna pasata, orain bigarrena, aurten zure lehenengo ikergazte izaten ari da, ezta? Bai, egia esan da, aurten sartu naiz, heldu nintzen eura, eta ikergazte etorri zitzaidan, eta hementxe lehenengo urtia, eta pixkate zuekin egon naiz, zuek batzorde dinamizatzaileko kide bezala zu, pixkat elkarlanean, eta nik egitza esan da asko eskertu dutzuet zuen laguntza, lehenengo urtia izan dabe pixkat zuen jakitia ze gustatzen jatzuen, zera ikergazten geixen ez dakit baloratzen dana. Eta hori guk gutxi degula zuekin konparatuta, lan guztia hartuta gero, gaina urtean azkenean iaia 200 pertsona, urtez urte aurrera doa. Ni azkeneko edizioan Gasteizen egon nintzen, baina komunikazio bezala, ikergazte bezala egon nintzen, eta hori aurten talde dinamizatzailean beste ikuspuntu batetikan, ezta? Pixkat atzetikan antolaketa ezagutzen eta oso gustora ere. Lan asko hartu ez dute, hori argi dago, ezta? Egitza esan da, olako kongresuetarako lana beti dago, baina taldia politxean nian bai lan errezago itzen da, eta zu bezalako taldeakin, oso ondo. Eta, balorazio bezala, oraingoz, nik uste oso ondo atatzen nahi dela. Bai, egitza esan da, nik uste dut jendia gustora dabilela ondo pasatzen, gauza asko ikasten, konpartitzen, eta ondo, eta ontxe bai egitza esan da, osteguna bukatzen dago, baina, gero beste saio zagarri badakago. Gaur edukiko dugu, afaritxo bat dokan kontzertu batekin, eta, nik balantzea eginda, esan dezaket, orokorrean ikasleek oso nivel handia erakusten nahi diala. Bai aurkezpena egiterako garaian, bai komunikatzeko errestasuna, eta nik uste generazioak gero ez da prestatuago datozela horrelako gauzetarako. Bai, egitza esan da, nire lehenengo urtea izan da, gelditu naiz, egitza esan da, oso ez dakit lan azaldu, baina izan da sorpresa bat, ikusti hainbeste jende hain gai desberdinak, bakoitzak beri ekarri dau, danak entzun dut elkarrena, eta ezakit niri pilo-pilo bat gustatu jata kongresua, zelan doian, eta hendio falta da, azkenengo egunak hendiok aurretik, gaur atzaldia, bixar goiza bai. Eta, komentatzen genuen lehen, azkenean, goi mailako ikerketa egiten da euskaraz, baina baita ere ikergazte, euskarentzako arnasgune bat bezala da, ezta? Azkenean igual askok gure egunerokotasunean euskara langiroan ezin dugu nahiko genuken bezain beste erabili, eta hau arnasgune oso garrantzitsu bat izaten ari da hizkuntza aldetikan ere, ezta? Bai, eta hori dabe bai, hemen ikerlariak asko esaten duten, benetan behar honelako espazio bat, asko postera izago antolatzen, eta hori da esaten dabe bai, nik uste dut honedakan punto indartsuenetariko bat. Ja gutxi gelditzen da, gaur arratsaldea bukatu, gaua berzemuz dijoan, txintxo edo ez. Nola bukatzen dugun. Eta bihar azkeneko egunaren zain egongo geha. Hori da, azken bitzaldiak eta gero sari banaketa. Oso ondo.